ateratako beste liburu hori egian dagoen cuerpo y espiritualidad. Bueno, hemen agertu dira ere kontu batzuk nola bizi gure gorputza, zelan lotu gorputza eta espiritualtasuna nik uste dut hemen kristautasunean utzune handi bat dugula. Beti lotu dugulako gorputza, ez dakit, pekatuarekin edo, hor nik uste dut erronka bat daukagu. Baina, hainbat proposamen gehiago dagoz, adibidez, seme-alabak baldin badituzu, meditación para niños, ikuspegia berez ez da kristaua, nahiko zabala da, gogoetak agertzen dira, eta baita ariketatxo batzuk ere, inteligencia espiritual de los niños, gogoeta teoriko hau bat, Francesc Torralba, bera Kataluniarra da, educar la interioridad, familiei sustitutako beste liburu bat, hainbat, liburu ateratzen ari dira. Bueno, segurazki ja, galderaren bat edo pentsatu zu, ez da? Bai, Xavier. Txepi, sarritan entzuten dugu, sarritan edo batzuetan, esaldia. Barrua daukat utzik, ustuta, eta horrek benetan larritzen dago. Jakin. Zer dago? Bai, azken finean hori da trebatzen den gaitasun bat. Eta hainbat kasutan ez gaude bat ere trebatuta arlo horretan. Orduan nik ikusi aldut oso kuadro eder bat eta nik esan aldut hori zer da. Hori da, ez dakit, honek egota du horrela margoa eta ez nire begirara ez dagoelako trebatuta ariketa hori egiteko. Eta gauza bera gertatzen zaigu geure barnekotasunarekin. Eta malez, sarrita entzuten da esaldi hori, baina azken finean urduri gaudenean, sentitzen dugu urduritasuna. Edo aita, edo amatasun esperientzia, sensazio hori, ez da nola adierazi, baina benetan sentitzen dugula, eta gu, baina esaten dugu ez, baina saldu, zer da zuretzat ama izatea, ez da? Esperientzia hori eta gero, eta azaltzen diozu besteari, hau da, baina hau baino gehi. Hau da, baina ezin dizut dana kontatu, sentitzen duan ezin dizut kontatu, eta non dago sentitzen duzuna, hemen barruan, baina jakina, ez dago trebatuta. Orduan begirada hori jorratu behar da. Oso trebatuta gaude, telemaginita eta telebistak begiratzen, baina oso gutxi beste kontu honetan. Aprobetxatuko dut esateko beste kontu bat. Karo, barnerantza begiratzeko bi begirada mota dagoz. Bata da, lehendabizikoa da, begirada analitikoa. Zer esan nahi du honek? Guk begirada analitikoa oso entrenatuta dago. Eskarmentu handiko pertsona gara. Zer hartzen dugu gauza bat eta zatitzen dugu era kritiko batean analizatzeko. Hartzen dugu lerki bat, adibidez hau askotan egin dugu txikitan klasean, ezta? Hartzen dugu lerki bat eta zatitzen dugu eta, rima zelangoa den, eta kizer, hau da begirada bat, eta oso trebatuta gaude begirada horretan, baina badago beste begirada bat, guztiz beharrezkoa dena, ez hobea ez da txarragoa ere, ezberdina da, eta da begirada kontemplatiba. Zer esan nahi du honek? Nik begiratzen dute realitatea, baina nire helburua ez da zatitzea, analizatzeko kritikoki, baizik eta ikusten dudana behatu eta onartu. Ipiniko dute eredua. Joan gaitezke Gorbeiaren tontorrera. Eta tontorrean begirada analitiko batekin, hau izango litzaken biologo baten begirada, esan aldut. Hori dira aritzak, hor dago arteak, hori da lizar bat, hor agertzen da, ez dakit, kaiola bat, kaiolik ez dago hemen, ez da. Ez hori kostaldean. Bai, ez da, hori da begirada analitikoa, baina nik igual naiz Gorbeiara eta begirada kontemplatiboarekin zer egiten dut?
behatu paisaia, arnasa hartu, sentitu airea aurpegian, eta segurazki, esango du base polita edo eskerrak, ezta? Begirada ezberdinak dira. Zer gertatzen zaigu hainbatetan? Barrurantza, gure linterna barrurantza eramaten dugunean, erabiltzen dugu begirada kritikoa. Pero nola sentitu hau, eta nola pentsatu hau, behitu zer pentsatu dudan, eta barnekotasun proposamen honek, luzatzen digu begirada kontemplatiboa. Onartu barruan dagoena, gero, ikusiko dugu zer egin horrekin. Triste, urduri, tal. Bale, txuko ez duzu aukeratu horrela egotea. Hori, sortzen da zuga, ezta? Beraz, erabili. Eta begirada honetan ez gaude bat ere trebatuta orduan. Zein izan litzake nire, zelako roioa, galdera bat eta zelako roioa, baina zein izan litzake nire erantzuna. Lehenengo urratsa, trebatu. Bigarrena, baina trebatu begirada zehatz batean, begirada kontemplatiboa. Eta begirada kontemplatiboa era bat lotuta dago fededun esperientzarekin. Eta edo erreligiosotasun. Hori da, mistikoek dauzkaten begirada. Zein da, Asiseko Frantziskoren begirada. Baina ez bakarrin barrurantza eramaten, baizik eta kanporantza. Nola bizi txoriak animaliak anai arrela bezala. Begirada kontemplatiba zituela. Bueno, hori, zango nuke. Bueno, gehiago hori. Isiltasun honek esan nahi du, edo oso dagoela dana, era guztiz kontatu, edo jala ezer ulertu, orduan, ez dakit honi biliko garen. Gauzaren bat azpimarratzeko, edo interesgarria iruditzen zaizuen konturen bat, edo esaldiren bat, edo azken ariketatxoan izan dako zela egon zari, azken salmoarekin egindako ariketatxo horrekin. Bai? Dut ondo entzun? Korpeka, liburuan. Bai. Azaltzea pizka bat? Bueno, 200 horri dira. Baina, bueno, labur esan. Labur esan. Hori da. Gorputzaren bizipenean bi arrisku, ezta? Egon aldira. Alde batetik. Ikusi gorputza makina balitz bezala, lehen esaten duen moduan anatomia organiko hutsa balitz bezala, eta hori da arrisku bat. Eta beste arrisku bat da, hainbatetan kristautasunean, jorratutako gorputzaren ikuspegi, eta nolabiteko dualismo. Alde batetik dago gorputza, eta bero beste alde batetik dago espiritualtasuna. Jakina, eta hori oso arriskutsua da. Hau, nondik datozkigu? Bueno, Greziako filosofiatik dator, baina oso erroituta da hainbatetan. Eta azken finean, zein da kristautasunaren ezaugarririk aipagarriena edo nabarmenena? Encarnación. Esperientzia hori zer da? Jainkoa, gizon izan, edo pertsona izan. Eta honek, nik uste dut, ipintzen duela gorputzaren balioa beste dimentsio batean. Beraz, zein da gure erronka? Lotu, edo atera, orain arte bizi izan dako dualismo honetatik. Eta lotu, gorputza eta espiritualtasun. Hortido, gutxi gora ben. Gero ja zetasunak, liburua. Bai. Barra, zaigu bintzat niri, eta kizu egin niri, bere alapazien. Hobeto gogoa esan behatzen. Bai, ez da. Beste garizuma bat entzako. Zerbait utxiko du. Gero beste retio bat edo. Bale. Berto. Bueno, mi esker. Egoteagatik eta... Ondi bili.